Jon Kirru Iparragirre, Itxaso Gutierrez, Cristian Martin eta Denis Alberdi dira Xarma. Duela 4 urte sortutako taldeak, bigarren lana kaleratu berri du Danbaka musika lehiaketaren babesean. Xarma taldean Karenka diskoa aurkeztera, talde honen bigarren diskoa da, Karenka. Eta, Xarma taldeak Danbaka lehiaketako 4. edizioa irabazi zauen, lehoko sarixa irabazi ban, eta hortaz sarixa esan diskoa grabatzea. Disko hori grabatu dabe Arrasateko Xor grabazio estudioan, diskoa ja kalien dau, gaur aurkeztu hemen, hiriburuen. Eta, Danbakako epaimaikideak eta Danbakako lehiaketak ikusi ban, talde oso potentia dela Xarma. Talde bat zuzenien bere biziko injarra daukona, interesgarria eta asko daukona erakusteko, eta uste du talde honek erakutsi dauela zuzenien daukona diskoan plasmatzen. Danbaka da Goiena komunikazio zerbitzuak eta Elgetako Espalioa kafe antzokiak antolatutako lehiaketa bat, ja 4 edizio bizi izan ditu, 2 urtetik behin eitzen da, eta asmoa da Debagoieneko, Debabarreneko eta Durangaldeko taldiak, musika taldiak ezagutzen emotea. Da oso harro gauz, honezkero 5. diskoa da kaleratzen dana, eta hoxe Xarma taldeana, eta seguro gustoko jatzuela. Xarma taldea dauko indarra alde batetik eta melodia bestetik. Musika estilo asko nahasten ditu, gaur egunguak, iraganekuak, baina oso emaitza potentia da. Horiexek bada Iker Barandiaranen Danbaka lehiaketako arduradunaren hitzak. Esan bezala Danbakak euskal musika taldeak eta musikaren kultura bultzatzea ditu helburu. Danbakako esperientziaz honakoa diote Itxaso Gutierrezek eta Jon Kirru Iparragirre taldekideek. Ni esan behar dut, negarri nula. Ez nuela espero olako sentitu nintzen ume txiki bat bezala, egia esan ez dut inoiz ez irabazi. Eta da, pixkat sentitzen duzu, zure amak zeo zer txalotzen duenean bezala, sentitzen zarela babestua bezala, ni neu sentitu nuen babes hori, jendearen babesa edo saria jasotza oso gauza polita da. Eta bestalde gainera eman digu hori diska hau ateratzeko aukera eta taldea ere sendotzeko aukera. Hemen kontzertuk lotzen gebizela suertatu askun Danbakan joteko aukera bat, leku egoki baten, Elgetako kafe antzokisetan morun. Zorionez irabazi egin gendun, ez gendun espero irabaziko gendunik, gure helburu izan bertan kontzertu bat joteko aukeri eukitzi. Eta honek emozko aukeri bigarren disku grabateko, eta bigarren disku grabateko doainik, horrek bebai emozku errestasune zentrateko, kantak etxeko eta beste ardure batzuk, disko bat grabatik gazto batzuk suposatzen dau, finantzio iturrizak bebai lortu bizu, eta horrek egin izan preokupazio handi bat kenduzku, zentraga aldoguenik eta kanta honenak etxen, sormen prozesun, da gutxako bultzadatxu bat izan da. Azken edizioko Xarma talde irabazleak Karenka kaleratu du. Maketa baten eta amaraunak euren lehen lanaren ostean etorri da disko hau. Arrasateko Xot estudiotan grabatu dute lana abuztuan, Iñaki Bengoaren zuzendaritzapean, eta pozik daude emaitzarekin. Karenkak nahi dago izan aurrez aurre. Pentsa gendun diskun zen letrak eta izladatzen da bena barne biltzeko hoxe izen buru pintzi. Askotan bizitzan gauza askoaz gaz aurrez aurre, norberan bilurrakin, egoera politikun bebai, askotan aurrez aurrega, eguneroko bizitzan pilo bat gauzaz gaz aurrez aurre. Da hori dela eta ez dela, kanta danetan, isek esenetan, hoxe konfliktu azaltzen danez, nahi izan dugu koherentzia bat emoteko hoxe izena ipinik Karenka. Aurrekoak ez duena gehiagotan abesten detela ni, hortan animatu naiz. Eta jauko barik taldean abeslaria nintzen, gero keike taldean erabaki nun gitarra jolea nahi nula izan eta musika tresnaz disfrutatu beste gauza bat da eta ahotsa ardura handia da. Baina gero berri sartu zitzaidan hori kantatzeko gogoa, ze gainean etxean abestiak egiten abestu egiten dut ere bai.
eta orduan Karenkak badu berri bezala, 12 kantetatik 3 ahots nagusia ni naizela, hori batetik. Eta bestetik aurreko diskarekin alderatuz pixkat gogorragoa dela, ze egia da nabaritzen genuen zuzenekotan gu indarra transmititzen dugula eta indarra hori behar dugula, ez? Ikusten genuelako aurreko diska aurkezten genuenan zuzenekoetan kanta lasaiak edo beti pixkat bazter batean uzten genitula, edo lokalean jotzen genituen, baina gero zuzenekoetan ez geneukela jotzeko gogorik, eta hori ikusita esaten genuen. Gaina lehenengo diska normalki izaten da taldea pixkat taldekideak ezagutu, taldea lanean egokitu, eta bigarren diskan nortasun bat hartzen du taldeak, eta uste Karenka dela xarmaren nortasuna. Letrak etxeko orduan eta letrai dagokizunez nahiko zuzenak dizela letrak. Berbara aurreko diskun mezu bizkat eskutu hau izun ongo letrak eta nik izango neuke dizela zuzenauak, gogorrauak eta bebai sinceru hau bebai. 12 kantutan asko dira xarmak transmitituko dituen ezinak, sentsazioak, bizipenak eta nahiak. Disko honetako libre abestia ikasle abertzaleaken 2011ko kantua da, eta isiltasun hautsia berriz Intxorta 1937 kulturelkarteak Gerra Zibilaren gainean egin duen bildumaren parte da. Arrasateko Shot estudioetan grabatu dituzte abestiak, baina xarmak autoekoizpenaren bidea hartu du lan honetan. Guk lehenengoko disku autoekoitzen gendun, eta esperientzia bat hartu dugu gauza zelanik egin behar dizen, diseinu, banaketi, eta pentsarau honei jarraipen bat emoteko eta geure prozesu, sormen prozesu eta banaketa prozesu goitxi bera kontrolatik emoten da bene segurtasune, horretan nahi genuen sakondu, eta egiz izan segule baino konbentzio hau gaz gu bezalako taldin biri autoekoizpena izan behar dela. Horrez gain, diskoa prezio egoki baten saldu gura zuten. 8 eurotan egongo da eskuragarri eskainiko dituzten zuzenekoetan eta irubebikoitza.xarmamusika.com web horrian. Gainera ikasle egunean ikasle abertzaleaken mailan ere egongo dira salgai eta Durangoko azokan ere gatazka DDT banatzaileen estanean. Orain xarma taldeak diskoa aurkezteko lanari ekingo dio. Azaroaren 5ean Bilabonan egongo dira, azaroaren 19ean Maulen, abenduaren 3ean Mallabin, abenduaren 4ean Durangon eta abenduaren 10ean Donostian. Xarma da talde bat oso zintzoa, holtza gainean, eta bakoitzak asko sentitzen du musika, eta nik uste hori ere gero zuzenean transmititzen dela. Niri gertatu zait igual talde batzuk ikusi zuzenekotan, eta taldea oso ona, eta jotzen oso onak, eta dena oso sendoa, baina ez dago transmisio hori. Eta ni adibidez sentitzen dut musika komunikazio bide bat ez dela. Eta horrela ikusten duzuen momentutin ikuste dut ere, kontuan duzula ere ea jendea gustora dagoen, ez dagoen gustora, eta hor bide bat irekitzen duzula taldea holtza eta ikuslaren artean. Eta nik uste dut xarma pixkanaka hori lortzen ari dela. Ez ga kantzaten, ez da, gaixotasun bat eroak hauen musikiaz, jende asko ezetezko, baina horren beste urte kontzertu joaten da, esasek nekatzen, eta gutzako ez da neke bat, zelaike droga bat, ala azken baten eskenatoki bat urtetik eta zeure kantak erakusti, eta guk itxura bat ementzate horretxetan jarraitzuko. Ni neu adibidez musika beharrezkoa daukat, barneak askatzeko, negar egiteko edo poza adierazteko, eta ni uste musikari gehienek ere hortarako egiten dutela, ez azkenean bai da pixkat egoista, ez? Azken batean norberarentzat egiten du musika, naiz eta publikoa behar eta jendea behar, normalki ere hasten da beti zure txokotxoan zure gitarrarekin zure kantatxoak egiten orduan. Nik uste dela norberak bere barneak askatzeko baliabidea, musika ez hori du, ez? Txikitatik aurrezkuntza jartzen gaituztenetik jartzen gaituzte musika dantza eta lagunak iteko eta askatzeko eta netzat hori du, askatzea, barneak askatzea.